Hamargarren ariketa honetan, emoten dizkigute bi datu, progresio aritmetiko batenak, baina normalean emoten dana lehenengo gaia ez da emoten. Emoten dute zenbadan D, eta zenbadan, kasutan 8. gaia, edo beren kasuan 11. gaia eta D. Eta eskatzen digute kalkulatzea lehenengo gaia, eta gero gai orokorra. Vale? Bueno. Daukagu. 8. gaia 37. Horrek esan nahi dau. Hemen, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. gaia ezagutzen dugu. Bai? Hau da, hemen dago. 37. Eta saltu bakoitzean, bai? D batzen duguna da gehi 5. Atzera jotzen badugu, ken 5 egin beharko genuke. Bale? Zenbat aldiz egin behar dugu lehenengo gaira llegatzeko, ona llegatzeko? Bada, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 aldiz. Bale? Bai, hau da, logikarekin, ez da geratu ondo markatu gututxe, bale? Hau da, 7 aldiz atzeruntz egin behar dugu. Aldugu esan, 8. 37. kendu behar dizkiogu 7 bider 5. Hau da, 37 ken 35, 2. Bale? Hau da, logika erabiliz. Alda erabili formulen bitartez, gogoratu. AN, A8, dala, lehenengo gaia gehi 9 aldiz D. Bai? A8 ezagutzen dugu. 37. Izango da, lehenengo gaia kalkulatu nahi duguna, gehi 7 aldiz parkatu. 7 bider 5. Horren zin behar dugu, 37 kendu 35, hemen egin duguna. 2. Vale? Zein izango zen gai orokorra? Lehenengo gaiari, 2, gehitzea n-ken 1 bider D. Biderketen dugu, 2 gehi n bider 5 post n eta -1 bider 5 ken 5. Hau da, gai orokorra izango da 5n ken 3. Vale? Bigarrenean, bardin, 11. kalkulatu emoten digute, eta D bidala. Lehenengo gaia kalkulatzeko, gukaldugu esan, 11. llegatzeko lehenengoari 10 aldiz batu behar diogu diferentzia, lehenengo gaia lortzeko 11. gaitik 10 aldiz kendu behar dugu diferentzia. Oda, 17 kendu 10 aldiz diferentzia, di. Oda, -3 moten da. Vale? Oda, logikarekin, oda, 11 egiten baditugu lanik, vale? 10 salto moten ditugu, jakinda azkenengoa dala 17, 10 aldiz atzeruntz jonda, bai? Onerik kendu 10 aldiz 2. Beste modua, da bakarrik, 11 denez lehenengoari gehitu 10 aldiz D, 17 izango da lehenengoari gehitu 10 bider D, oda, 20. Lehenengoa izango da 17 ken 20, oda, -3. Vale? Zein da gai orokorra? Lehenengoari, -3ari, gehitu n-ken 1 bider D. -3 gehi 2n ken 2. Hau da, -5 gehi 2n. Hau da, segide horren edo progresio honen gai orokorra.